Ni atxilotu izan nintzen 2002an, Guardia Zibilak atxilotu ninduen, beste pertsona batzuekin batera, sarekada berdinean 10 bat edo izan ginen. Eta ba, hasiera batean, bueno, Donostin izan zen, hasiera batean Intxaurrondora eraman ninduten, baina gero etxera miaketa egitera eta handik Madrilera eta 5 egun egon nintzen inkomunikatuta. Eta bueno, 5 egunetan, bueno, batzutan suabeago, bestetan bortitzago, baina torturak 5 egunetan jarrai iraun zuten. Ba, hori lehenengo aldiz atxilotu ninduten 1987an, polizia nazionalak atxilotu ninduen eta 3 egun egon nintzen Indautxuko komisaldegian. Eta bueno, hor tratu txarra jaso nituen. Eta gero bigarren aldiz Frantzian atxilotu ninduten eta ez nuen izan ez nuen jasan tratu txarrik. Eta 3. aldiz 2010an atxilotu ninduen Guardia Zibilak eta horre torturatua izan nintzen eta osea niretzako atxiloketariko horrena izan da hori. Ni atxilotu ninduten 1975an, ja izan zen Frankoren azken urte, Franko bizi izan zen azken urtea, maiatzean izan zen, bera azaroan hil zen, eta orduen detentzioak eta oso sarritan izaten ziren, eta ba, orduen ere ez dakiten izgogoratzen, ez da sesion zegoen, oet zegoen, baina bai etxera etorri zirela, eraman dinduten polizia nazionala izan zen, etorri zena, eta neska baten berri nahi zuten jakin, eta bueno, haren inguruan izan ziren galderak eta intzidaten galdek eta bueno, pasanituenak haren inguruan, bai. Azteko nik ja parte hartu nuen ikerketa batean, nun torturatuak izan garen 45 pertsona aukeratu gintuzten, eta nolabait ikerketa horren helburua izan da nolabaiteko sinesgarritasuna ematea tortura kasuei. Sinesgarritasuna, ze azken finean nolabait beti ukatu egin digute sinesgarritasuna, eta horrekin jolastu izan dute, eta nik uste dut importantea dela alde batetik demostratzea zientifikoki, ze ikerketa zientifiko bat izan da, bai egon dira Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko psikologoak hartutako zenbat irizpide hartu dira, eta horrekin nolabait demostratu egiten da tortura egon dela eta egon badagoela. Orduan, nik uste dut importanteena kasu horretan dela gizarteratzea. Osea, gizartea jakitea hori gertatzen dela, eta nolabait gu berreskuratzea ukatutako sinesgarritasun hori. Orduan, ematen diren pausu guztiak ba, ongi etorriak izango dira, eta beste instituzio batek, Eusko Jaurlaritzak egiten duela, ba ondo eginda. Beraiek ere aitortu beharko lukete noizbait horretan parte izan direla. Ba, nik, bueno, ikerketa honen berri lehengo aldiz telebista bitartez izan nuen, eta agia zan da ikusi nuenean, ba, iruditu zitzaidan nahiko interesgarria, ba, gehien bat ikerketa zientifiko bat egitea, ez? Ba, beti alde batetik salatu izan da, eta errealitate bat horregon izan da, baina nire ustez ez da, ez aio eman behar bezalako ez dakite bizibilidad olako zozea. Eta iruditu zitzaidan Eusko Jaurlaritzak hori egitea ondo zegoela, eta gehien bat Pako Etxeberria bezalako figura sinesgarritasuna daukan figura baten aldetik izan zitakela gauza interesgarri bat. Eta gero niri zuzenean esan zidaten horretan parte hartzeko, eta naiz eta aspaldian torturak eragin izan dizkidan ondorioengatik
ez naiz izan gai hainbat gauza egiteko, ba ikusi nuen oso garrantzitsua zela nire parte hartzea horretan, ba beste pertsona batzuek ere euren esperientzia plazaratzeko eta ikerketa horretan parte hartzeko. Bueno, ni ondo ikusten dut horrelako zerbait egitea. Jakinda, ze guk badakigu torturak egon direla, edo zein pasatu dena kontatu ditu, eta badakigu askotan gaina tortura salatu arren ez dutela bide luzerik egiten salaketa horietan. Orduan, orain batzea eta ez dakit zenbaterainoko sinesgarritasuna emango dioten, baina behintzat gertatu denaren geure artetik behintzat zati bat horre ematea eta esatea, nik uste egokia izango dela eta aber gero noraino heltzen den bidea, bai. Bai, egia da tortura bai salaketa bera egitea, bai publikoki onartzea zer gertatu zaigun mingarria dela. Mingarria ze pasatu dugunak, ba edozein esperientzia traumatikoa bezala nolabait daukagu ba ahasteko edo gordetzeko joera, ez? Orduan oso mingarria da berriro hori salaketa jartzen denean dana idatzi behar da ahalik eta detaile gehienekin eta hori kostatu egiten da eta nik badakit zenbait jende ez duena egin, ez duelako ez diolako inongo ibilbiderik ikusten. Hau da, egon diren salaketa gehienak beti edo artxibatu izan dira sistematikoki edo artxibatu izan ez dianak oso ibilbide laburra izan dute, ze oso zaila da demostratzea zer gertatu zaigun, markarik ez zaizkigulako geratu, ba gaur egungo tortura metodoak ez dira garai batean ziren bezain basatiak edo eta ez dute arrastorik ikusten. Orduan oso zaila da demostratzea. Orduan daukagun gauza bakarra da gure hitza, gure testigantza. Ta testigantza ematea oso zaila da eta badakit jendea ibilbiderik ikusten ez diolako ez du salaketarik egin. Baina nik uste dut positiboa dela, naiz eta mingarria izan, hori plazaratu behar dugula eta lehen esan dudan bezala kalera atera behar dugula eta gizarteratu behar dugula tortura eta torturatuen errealitatea. Badela garaia, pixka bat gauzak ikusteko, eta sinesgarritasuna eukidezake pentsatuz, ba, ari direla bentsat, adibidez Argentinatik eta frankismoa aztertzen eta bar, eta frankismoaren torturak eta frankismoaren eriotzak eta aztertzen. Orduan, era berean, pentsa dezakegu baita ere, etorriko dela olako ikerketa bat, ba, beste garai batzuk pasa ditugun hori, ba pentsa bat, bentsat aztertuko dituztenak eta bai torturak, bai egon diren eskubide urraketak salatzeko, denuntziatzeko eta bere bidea, bere zerak ere, errudunak ere aurkitzeko eta ikusteko, hemen ez dala bakarrik alde bateko biktimakin gertatu dena. Hemen biktima asko gabe eta hau izan leke testigantza egokia hori dana bideratzeko.